Kogira, alors, reste, bat biru parte. Bon, egunon, deneri, mil esker Euskal Herria Bairen prentsaurreko honetara hurbildurik. Dakizuenez, bon, 2012 urte hau, hauteskunde urtea da hemen Iparraldean. Bi hauteskunde ditugu, presidengoetako hauteskundeak eta legebiltzarreko hauteskundeak heldu den ekainean. Eta beraz, hor gaituzue hortaz justuki mintzatzeko, legebiltzarreko hauteskunde horietaz, eta hasikoniz beraz aurkezten nortzu giren hemen, hemen eskuinetik ezkerrera ibiliz, Anitalo Pepe, Laurent Sardouen, nia hor Peio Etxeberrien txart, Xabi Duald, Peio Menta, eta Marie-Christine Elizondo. Orduan, gaur hauteskunde solas, bi partetan ariko gira, lehen parte batean aipatuko dugu zoin testu inguruan ari giren, Euskal Herria Bairen koalizio unekin, eta bigarren parte batean nolako erronkak ditugu gure aintzinean, nolako helburuak finkatzen dizkiogun gure buruari, eta bukatuko dugu hautagaiak aurkezten. Usaian bezala, bi hizkuntzetan eramanen dugu prentsaurreko hori, lehenik euskaraz eta gero frantsesez. Bonjour et bienvenue à cette conférence de presse d'Euskal Herria Bai. Comme vous le savez, ou vous l'avez peut-être appris en lisant vos propres colonnes, c'est une année électorale. 2012 est une année électorale avec deux échéances majeures cette année, les présidentielles et les législatives. Et bien c'est précisément de ces législatives que nous comptons vous parler ce matin, puisqu'elles auront lieu les 10 et 17 juin prochains. Et cette conférence de presse lance donc cette campagne des législatives pour la coalition Euskal Herria Bai, coalition de la gauche abertzale, pour laquelle nous allons mener cette conférence de presse en trois temps. Premier temps, une présentation du contexte dans lequel se situe cette campagne électorale à nos yeux, suivie d'une présentation des enjeux principaux que nous fixons pour notre coalition à l'occasion de ces élections législatives, et nous finirons par une présentation de nos candidats sur chacune des circonscriptions. Donc, comme vous l'avez vu, j'ai présenté les personnes qui sont ici à cette table. Bon, je vous le répète au cas où je sois allé trop vite. Anita Loupépé, Laurent Sardouen, Peio Etxeberrien Chart, chacun se présentera après. Xabi Duald, Peio Menta et Marie-Christine Elizondo. Comme d'habitude, une conférence de presse bilingue où nous commencerons en basque pour continuer en français. Hasiko niz beraz, testu inguruaz, eta erraiteko, bon, dakizuen bezala hori ere ez dazkut bat, ezker abertzaleak izaite bikoitza du politikoki. Ezkerrekoa eta abertzalea, eta bi hitzek beren garantzia propioa dute. Eta orduan ari hortaik, ez da hitzekoa ere, kontsideratzea gaur egun dugun testu ingurua ere, era bikoitzean ikusten dugula. Lehenik ikusten dugu, badugula krisia sistemiko baten egoera. Krisia aztertzen dugu nunbait testu inguru global gisa. Eta testu inguru untan, gure ustez, gaur egun ezagutzen dugun kontestua da sistema kapitalistaren krisia. Ez da lehen krisia, izan ditugu beste batzu gure historian, baina aspalditik ezagutu ez dugun krisiarik larrienetarik bat ezagutzen dugu gaur egun. Eta krisia honen testu inguruan zer ikusten dugu, Europako gobernu guztiek eta horien artean frantses gobernamenduek eraman duten orain arte politika, aldatu dela obekienik kudeantza sozial-liberala baten moldean, eta txarrenik kudeantza ultra-liberal baten moduan. Eta bi molde horiek ez dute deus egiten, justuki, sistema kapitalista horren ondorioak, ondorio latzak, saiesteko. Orduan gure ustez, sistema hori guztiz aldatu behar da. Eta aldatu behar da zergatik, justuki ondorioztatzen baitituzte, hainbat eta hainbat ondorio. Orduan horien artean, merkatu bat arrunt librea utzia. Eta merkatua librea uzten dugularik, nolako ondorioak sortzen dira, desoreka sozial izugarriak, desoreka ekonomikoak eta desoreka politikoak ere. Eta kudeantza begiratuz, azkenean, kudeantza ultraliberal horren ondorioz, ikusten ditugu zerbitzu publikoak desagertzen. Ikusten dugu langabezia areagotzen. Ikusten dugu nunbait politika eta ekonomia nunbait desagertzen direla kontrol demokratiko batetik.
Eta orduan, horren aintzinean, sistema guzia, azken finean, aldatu behar da, eta ikuspegi global ontatik, gure ustez, sistema kapitalista guzia baztertu behar dugu, beste molde batean aritzeko. Orduan, gure sistema hori zertan oinarritzen da, ba, gure ustez, etekinaren kontzeptua gaur bultzatzen duena mundu guztia desagertu behar da. Eta etekin kontzeptu horren partez ezagi behar dugu gehiago beharren kontzeptua. Bestalde, jendea gehiago sartu behar da sistema ekonomikoan eta aheman humanoetan. Bestalde, politika eta ekonomia errandugun bezala demokraziaren kontrolpean gehiago sartu beharko ginuke. Orduan, hori dena egiteko, bedustuki, botere publikoek dute erantzunkizun guzia. Eta horregatik, hauteskunde legebiltzarreko horiek dute beren garrantzia guztia, haien bitartez, bedustuki, bozkatzen baitira legeak. Orduan, kontestu global untan aritzen gira gu gaur egun, Euskal Herria Baiko koalizioarekin, eta gure xedea da, pentsamendu global horrekin deklinatzea gure ekintza, tokiko ekintza, erra nahi baitu Euskal Herriaren mailako ekintza. Orduan, nunbai logika honekin proposatzen dugu, hiru hauteskunde bajutietan gure hautagaiak okaitea eta kanpaina eramaitea. Testu inguru globala aipatzen dugun ber, biztan dena, bigarren eskala, bigarren maila, tokiko maila da. Hots Euskal Herri mailakoa. Eta Euskal Herri maila honetan, hor ere testu inguru berezi batean ari gira. Dakizuenez, azken hilabete hauetan, Euskal Herriko gatazka politikoak bilakaera izugarria ezagutu du. Lehenik, biztan da, Donostiako Aiete jauregiko deklarapenaren ondorioz, Euskal Herriko gatazka politiko honen konponketaren prozesuan. Nolakoa? Era initzekoa da. Lehenik biztan da, neurri simboliko batzu, baina biziki konkretuak badira, adibidez, Euskal Preso politikoaren libratze prozesu batean. Baina ez da antzi behar ere, arlo desmilitarizazioaren gaietik aparte ere, badirela, horren gibelean, arazo politiko sakonak. Eta horiek sortu dutela, gatazka armatu bat. Eta gai horiek zontzu dira, la instituzioa alde batetik. Hemen Ipar Euskal Herrian, bada instituzionalizatze goxe hori. Main gaineratua dena eta azken aste hauetan hainitz aipatu dena. Erantzunik gabe gelditzen gira gaur egun, hori aldatu behar da. Azken astean ikusi duzue, indar abertzale guztiek, ezkar abertzaleko indar abertzale guztiek, bateraturik eman dugula hemen txe prentsaureko bat. Galdetuz ezagupen instituzional bat Ipar Euskal Herriaren dako, eta bereziki galdetuz kontsentsu bat lortu behar dugula hemen, Euskal Herriak hau batez hitz egiteko Pariseren aintzinean. Hori beresten dugu gaur egun, behar dugu hau batez mintzatu Pariseren aintzinean, hori sakonduko dugu berantago gure lema aztertuz. Eta hortik aparte, instituzioaren problematikatik aparte, biztan da gehi dezagun beste bat, izanen dela hizkuntzarena, hor ere, gure hizkuntzak behar du lege geriza bat, behar du hizkuntza ofiziala izan, bere normalizazioa lortzeko. Orduan ikusten duzuen bezala, bi kontestu horiekin, nonbait osatzen dugu gure koherentzia ideologikoa. Abertzaleak gira, ezkertiarrak gira, eta bi mezu horiek beti buruan atxikiz eramanen dugu gure kanpaina. Eta gai guztietaz ukanen dugu zer ejan proposamenak egiteko, izan dadin etxebizitza mailan, enplegu mailan, ekintza sozialaren mailan, edo Euskal Herriari lotu problematika guztien mailan. Biztan da, gaur egun gure helburua ez da, sakontzea proposamen horiek, beste prentsaureko baten bitartez eta agerraldi ezberdinen bitartez esplikatuko dautzuegu zer proposatzen dugun, baina nahi genuen ara perspektiba oroko hori aurkeztu eta gure hautagaiak aurkeztu ere. Orduan, itzaitziko diot pei hori laburbiltzeko pixkat frantsesez errandutan hori, pei hori zuri itza.